Asko gustatu zain marrazki asko dituelako eta errezago ulertzen delako. Abenturaskoa, divertigarria eta zoragarria delako. Divertigarria eta misteriotsua delako. Niri Anakadabra liburu asko gustatu zait, orduan zuentzako gomendatuko nuke. Eta barri asko egingo duzuela ziur nago. Denbora pasatzeko gokiela. Misteriotsua eta beldurgarria delako. Zoragarria eta divertigarria delako ere. Euskal mitologia oinarrituta dagoelako gomendatuko nuke. Jada irakurri dudalako eta zoragarria iruditu zaidalako. Divertigarria delako eta oso interesgarria ere bai. Eta talde lanetan ibiltzen direzela. Nik laguntasun agertzen delako aukeratzen dut. Divertigarria eta beldurgarria delako, eta niri bere pelikulak asko gustatu zaizkidalako. Ni futbolero liburua gomendatzen dut, futbolerori asko gustatuko zaizuelako. Arazo konpontzeko moduagatik gomendatuko nuke. Misteriozkoa eta futbolokoa delako. Ukitu nagoelako eta divertigarria delako. Abentura pizkat duelako eta futbolekoa delako. Eta niri misteria gustatzen zait. Eta baita ere, betaurreko magiko batzuk ditu barruan.